Mikel, ezin dut artxiboa ireki. Bai, zuk esan bezala aritu naiz, baina alferrik. Baiet. Programa ireki dut lehenengo. Zuk esan didazun moduan, gero bilatzeari ekin diot eta aurkitu dut. Sakatu diot artxiboari, behin eta berriro sakatu ere. Baina ez da irekitzen. Mesedez, zatoz ona. Hau, Paulatz, arazoak? Bai, ea zu konpontzen duzun, nik kokoteraino nago. Harrituta nago. Izan ere, programa hau nirea bezalakoa da, eta niri ez dit inoiz utxik egin. Programa berriro instalatuko dizut, ongi? Nahi duzun moduan egin, baina konpondu lan pila bat daukat atzeratuta. Lasai, neska, konponduko dut eta. Ara, kalkulagailu berria. Eren egun erosi nuen. Hau ez alda ferian ikusi genuena bezalakoa. Badakitzen kalkulagailu esaten duzun. Ez da hura bezalakoa, antzekoa bai ordea. Ikusi genuenaren modukoa da, baina txikiagoa. Loreak erosi du feriakoa bezalakoa. Lorea ekonomialari gehienak bezala, beti izan da neska ordenatua. Utzi kalkulagailuan mai gainean eta konpondu ordenagailua. Nik zuk ez bezala larun batean ere lan egin behar dut. Lasai, lasai. Azkar eta ongi usoak egan. Baltzenekien olatz, azkar eta ongi usoak egan. Nork bere moduan egiten du lan. Nik esaterako honela egiten dut. Saiak bezala. Lasai, lasai. Han, badator, badator, agindu bezala dator. Hori altzegoen ireki nahi zenuen artxiboan. Bai, hori da. Eta nor da ume hori, jakin baditeke? Ume hori, neu naiz, eta kontu zer esaten duzun, enago txantxetarakota. Zu, horrelako altzinen txikitan. Bai, horrelakoan nintzen. Bueno, irudia dagoen bezala utziko dut. Gero, egindako lana gordetzeko badakizu nola egin behar duzun, ez da? Zuk esan zenidan bezala egingo dut, eta arazorik badaukat berriro deituko dizut. Ongi da. Mikelman beti prest behartxuari laguntzeko. Baiet! Programa ireki dut lehenengo. Zuk esan didazun moduan. Baiet, Mikel. Programa ireki dut lehenengo. Zuk esan didazun bezala. Baiet, Mikel. Programa ireki dut lehenengo. Zuk esan didazun eran. Baiet, Mikel, programa ireki dut lehenengo, zuk esan didazun gixan. Baiet, Mikel, programa ireki dut lehenengo, zuk esan didazun legez. Entzun dituzuen moduzko egitura horiek denak baliokideak dira. Ondoren entzungo dituzuenak ere bai. Hau ez alda ferian ikusi genuena bezalakoa. Ez al da ferian ikusi genuenaren gisakoa? Ez al da ferian ikusi genuenaren modukoa? Ez al da ferian ikusi genuenaren erakoa? Euskaraz, desberdintasuna adierazteko, berdintasuna adierazteko erabiltzen dugun egitura bera erabiltzen da. Aurretik ez partikula jarriz. Nik zuk ez bezala larun batean ere lan egin behar dut. Pagoak, pinuak ez bezala, hosto erorkorrak dauzka. Gauez, egunez ez bezala, Marte ikusten da.